Kaixo neska mutilak, zuruzate, espero denak ondo gotia. Lehenengo jolasa, hemen ikuste zuen hau, seguruna festetan askotan jolastu zuela, bai? Zer behar dugu? Aulki bat edo mai bat, komuneko papera, nik 6 hartu ditut, eta 3 baloi. 3 jaurtik eta dazkaurako, bai? 3 lau metrotatik, nire kasun, belauniko, botako ditut baloiak, eta komuneko papel guztik lurrea erori berdue, bai? Ezin du, aulki edo maian gainean komuneko paperik gelditu, bale? Guazen probatzea. Bat. 2. 3. 2 geuran. Venga, animo! Bigarren jolasa, txapakin zirkuito bat osatuko dugu. Bai? Importantia, txapa okitzia. Eta etxien dakazuen materialakin zirkuito bat osatu behar dezue. Zuen nahi dezuena. Ondoren, anai arreba edo gurasoen kontra, partia txiki bat jolastu, ea zenekin ititun helmuga arte ikutu gutxien. Bai? Nere kasu, nere zirkuitu erakutsiko izuet. Hasiera hemendik izango zen, 2 aterkitartik pasa, horri honekin tunel bat osatuet, hortik pasa, liburuakin rampa txiki bat, hemen panpin badakau, pala eta aulkiak, ikutu gabe pasa, eta bukatzeko katilu hontan sartu behar da, txapa. Bai, ikutu gutxien lortzen dunak, irabaztegu. Ikutu bat, 2, 3, buelta eman digu txapak, beste alde beda, 4, 5, kabain katilun sartzea, hola, katilun sartu arte, bale? Venga, animo!